Ongi etorri Edelbibes Digital Plusen beste bideo tutorial batera. Zure ikasleek egindako jarduerak nola kudea ditzakezun ikusiko dugu bideo honetan. Programatzea, Classroomen bidez partekatzea eta kalifikatzea. Lehenik eta behin, sartu ikasteko egoera batera eta bilatu erantzun irekiko jarduera bat. Entregatzeko data aukeran, jarduera entregatzeko eguna eta ordua programatu ditzakezu. Era berean, ikasleek zeregina berandu entregatu dezaketela aukeratu dezakezu. Eskuinean, menu bat ikusiko duzu 3 puntu dituena. Bertan, klik eginez gero, bidali Classroomera eta Teamsera aukera ageri da. Horren bidez, irakaslearen Classroomera bidal dezakezu jarduera ikasleek handik egin dezaten. Behin jarduera programatuta, ikasleei haien egutegian agertuko zaie, eta egutegitik bertatik edo ikasteko egoeratik sartuko dira jarduerara. Jarduera bakoitzaren beheko aldean, honako hauek egiazta ditzakezu. Oraindik jarduera egin ez duten ikasleen kopurua. Entregatu dutenak baina zuzentzeko daudenak. Eta dagoeneko jarduera zuzenduta dutenak. Zuzendu aukeran klik egiten baduzu, jarduera kalifika dezakezu. Kalifikatzailera sartutakoan, ikasleen zerrenda antolatu bat ageri da, zuzenduta dauden edo ez kontuan hartuta. Era berean, grafiko bat ikusiko duzu. Horrek, eskuratutako kalifikazioaren arabera erakusten ditu ikasleak. Jarduera bat kalifikatzeko, aukeratu ikasleetako bat. Jarduera biztaratzen denean, hura berrikus dezakezu, ikasleari feedback bat idatz diezaiokezu edo berriz egiteko eska diezaiokezu. Jarduera kalifikatzeko, ikaslearen eskuinean ageri den laukian jar diezaiokezu nota. Azkenik, bidali sakatu dezakezu. Jarduera autozuzentzeko modukoa bada, ikasleei automatikoki agertuko zaie kalifikazioa, behin jarduera eginda. Jarduera mota horietan, ikusi emaitzak aukeran klik eginez gero, ikasleek egindako jarduera ikus dezakezu eta feedbacka bidali. Zure ikasleek jarduera bat egiten dutenean, jakinarazpen bat agertuko zaizu zereginak ikonoaren gainean. Klik eginda, jardueraren kalifikatzailea ireki dezakezu zuzenean, eta kalifikazio prozesu bera egin. Irteteko egin klik izan. Azkenik, liburu bakoitzaren barruko ebaluazioa atalean kalifikazioen taula ikus dezakezu eta zure ikasleek egindako jarduera berrikus dezakezu. Hurrengo tutorialera arte.